1975 urtean ospatu zen, lehendabiziko azoka hura, eta frankismo garaia zen. Bai? Hala da, bai. Bai. Eta bazuten helburu nagusi bat, euskal diskogintza eta liburugintza sustatzea. Eta okerrezpanago nire azuk 5 urte zenituen garaia hartan, gogoratzen duzu? Urteak ez, baina bai hori da. Bai. 60koa naiz. Bueno, guk irudi batzuk aurkitu ditugu, eta irudi hauetan zu kontatzen duzu nolakoa izan zen lehendabiziko, nola bizi zenuen lehendabiziko azoka hura. Bai? Bueno, ikus ezagun. Ni gogoan daukatena da nire amakin eskutik, eta elizpian irudia daukat, hotza, humedadia, gentia, eta batez ere poza, ze bueltan egun berezirik esan, eta Xabiertxo liburuarekin buelta ginen. Xabiertxo López Mendizabal jaunak idazitako liburu mitikoa. Osake, orduan ere baziren euskal artistek idazitakoak eta horrela hasi zen. Bai, hori da. Bai. Ni Leopoldo Sugazari entzun diot, bere izan zen sortzailea, ezta? Eta egia da, zelan aurkitze zituen liburuak, argitaletxe desberdinetan, kotxeaz joan, eta bai. Ez daukaz beste historia. Ikusirik. Ondo gogoratzen duzu guztia, beraz? Bueno, ia guztia. Bueno, zur oroitzamenak entzun ditugun ere, baina badauzkagu oroitzamen gehiago ere bai. Zeni Jose Luis Lizundiarekin egon naiz, bera sortzailetako bat, Durangoko azokako sortzailetako bat, eta baita 80. hamarkadan azoka antolatu zuten bi kiderekin izan naiz ere bai. Lazaro Milikua eta Antxon Mari Aldekoa Otalorarekin. Ikus dezagun. Jose Luis, zuk beste kide batzuekin batera, lehendabiziko Durangoko azoka antolatu zenuten. Orduko goi agintariak, gobernadorea pigorakoak, pixkat despistatuta harrapatu genduzala. Eta nik uste dut horri esker, eta baita orduko hemengo alkate ari esker antolatu zen liburu azoka. Harridura sortu zen, kultura eta kulturzaleen eta euskaltzaleen artean, ordura arte etzan ezagutzen mundu hori. Frankismo garaian antolatu zenuten lehendabiziko azoka hura. Gogoratzen batek, goian Espainiako banderaz bete euskun eta hori pixka provokazioa izan zen, alanda guzti antolatu genduen. Irakurri dut, liburu batzuk ezkutuan mantentzen zenutela, egia da hori? Bai. Liburu danak ez ziren kanpora ateratzekoak, iparraldean edo Ameriketan argitaratu baziren. Hori ere kontuan izan behar da. Imaginatuko alzenuten zuek duela urte asko edo 1994 handik ona iritsiko zinetenik? Bueno, esan behar da guk ez gendula itxoiten olako jartzunik, ezta? Eta jentea baukan egarri bat, frankismoaren trabaen ondoren, guk lortu genduela traba horrek gainditzea eta gainera egarri hori asetzea, ezta? Euskiak urtzen du goian, gailurretak Lazaro eta Antxon Mari zuek izan zineten, Merkatu plazan azoka antolatu zuten kide batzuk, ez? Gure urretik 73ko orduko Las Fuerzas Vivas, orduko parruko eta abar eta gobernadore zibile, orduko udala bera, kalte ite bala, Euskadi gorduen bekalte ite ban elizpien eta abar, da hori leku publiko egia zen. Eta soiz Merkatu plazara. Suertau zen, Merkatu plaza toki hobea suertau zela Andramariko elizpi. Baino aldaketa izen zen, eurentzako izango zen kalte eiteko, euskarari kalte eiteko zerien ustien egingo abien, baina guretzako mejoratu egin genien. Hemen babestute egongo zen, eta jentea be hobeto aurkitzen zen.
Claro, apurka toki hobea zen, baina azoka handitzen gindoa zen, aldemeneko kaleak eta estaltzen da ginen. Okerrazpanago, kale honi buruz ari zara, ez? Kale honetan, noizkoak edo... Osteko kale, osteko kale, bai, inguru guztia. 80. hamarkadan egindako lanaren fruitu gaur egun landako dugu. Inoiz pentsatu alduzue horraino helduko zenik Durangoko azoka? Eukin genio zen proposamenak ametik kanpora eruateko azoka, adibidez Bilboko erakusta azokara eruateko azoka. Gure guztiezan mantentzie Durango eta Durango aldeko elkarte bagara eta nortasun hori mantentzi gure genion Durangon. Euskara maite duten guztien bilgune puntua sortzeko aitzakia ere bazen Durangoko azoka, ez? Hemen egiten ziren batzarrak, egiten ziren bai euskaltzandiak eta kultura eta euskara Durango zan. Azoka egonetan, paradisuan ez, baina, euskaldunago edo da horrek halako zirrera bat sortarazten da eta bultzada bat, arnaza barri bat emoten dago, ez? Bueno, beraz, ados gaude guztiok, Durangoko azoka izan da, Durangoko azoka da eta Durangoko azoka izango da. Hala beti. Hala beti. Orain gutxi hariko gara adibidez euskararen egunari buruz eta noizbait beharrezkoa izango ez balitz akaso hobeto, Durangoko azoka importantea da betirako mantentzea, mantendu beharko genuke. A ber, erantzun batetik zaila da, beste batetik oso erreza da. Noski Hau da, baietz. jakina. Claro. Jakina. Horrek ez dugu esaterik nahi, eredu bera, Claro. Gainera hori talde berriaz, Gerediaga elkartean daukagun talde bikaina, eta koordinazio mailetako ordezkariekin eta urtero pentsatzen da, hau hobetu genke ona, hau aldatu genke hori. Ez gara gelitzen, funtzionatzen da. Beti esaten dut hau, baina zeatik ez du jarraitzen gauza bera egiten eta ez daukagu lan ez buruko minik, ez lan gitxi hau. Ez, egizia esan sortzaileak ere badaude azoka antolatzen. Eta egizia da, buruan daukela innovazio hitz hori, hainbeste esaten dana gaur egun, innovazioa zelan hobetu, orduan nik uste dut aldatzen joango dala eta espero dut hobetzen. Garai berrietara egokitzen, Bai, hori da. jarrai dezala honek urte askotan. Hori